Bueno, lehenik eta behin, zer da erromantizismoa? Erromantizismoa, hemeretzigarren eta hogeigarren mendetan sortu zen mugimendu artistiko eta kultural bada. Frantziako era musika eta hainbat arloetan garatu zen dantza. Oain ezaugarria. Horrela ezaugarria da imaginazioa, poetak bere poemetan bere imaginazioa eratzen zuten poemak idazteko. Beharko da ametsa, beek ametzen duten guztiak puta duten bere poemetano gehitzeko. Gero, sentimendua hau da ez horri garrantzitsuna gure ustez, ze erromantizismoan sentimenduak adieraztezu bere poemetan. Eta azkena da idaztera askatasuna. Eta da, behien idazteakoan askatasuna zela idazteko. Bueno, gugu haiz gaiak azalduko eskizuegu. Zei gaiak azalduko eskizuegu, garrantzitsuenak zeanak erromantizismoa idaztera kontuan. Lehenengoa, natura. Baina natura ez zuen erosen natura buruz idazten. Bereziki natura basatia idazten zuen. Ondorengoa, heriotza. Heriotza pixka txopa hongo izuela zezala erromantizismoak inazko lotzea gauza bat. Baina ere bai oso garrantzitsua izan zen. Eta azkenik, melankolia, jakingo zuela zen. Bueno, gaiekin jarraitzen, egozentrikoa. Esaten bezala, berari bada pertsonaren bezala. Horrek esan nahi duna da, pertsona bakoitzaren etxaia berari bada. Horrek buruz asko idatzi zuen. Askartasunari buruz asko idatzi zuen, libre egoteaz, horri buruz. Azkenik maitasuna. Romantizismo hitza, romantiko hitza ezagutuko zuen bezala. Maitasunakin asko erlazionatu zuen. Elenak, pertsonei garrantzituenak azalduko. Bueno, bai, erosan izuten bezala, Europa osoan zabaldu zen erromantizismoa. Baina bai, Euskal Herrian zentrako lata. Euskal Herriko hiru pertsonek garrantzitsuenak hau dira. Bilitz, Jean-Baptiste Elizaburu eta Jose Maria Paragire. Oain badak azalduko eskizuegu. Jean-Baptiste, mila sortzion dagoitza sortzigarren urtean zan, Lapurtarronek gaztetik arpestegi hautik armadan sartu zan. Agintari postua lortu zunean, pentsatu zuen poesian sartzea, da orduan poesian sartu zan da hemeretzigarren mendeko pertsonarik garrantzitsuen ezako bat izan da, eta bere horrek garrantzitsuena ikusten duzu goizan. Hemen pixkat azalduko izuet ze nahi duen esan azarri buruz bat. Ikuste zuenez, ez dezu ikusten duen. Poesia hau doa, bere etxeari buruz entzuman maitatzen horrek. Ustez saldi bat, estigmanatu da, nahi ez den gaztelua, maite dunik zaude. Aitek, aitatu. Bere arrazoak aukeratu zuela bere etxia, eta asko maite zu. Hurrengoa, Jose Maria Iparragirre da. Hau Euskal Herria jaio zan, eta erromantizismoa idatzizun pertsonaia garrantzitsuenetako bat izan zen. Euskal Herria jaio zan esan dizueten bezala, eta txikitatikan bere gurasoaren lanagatik Madrida jotzen bizitzea. Baina, Euskalduna sentitzen da berak Euskal Herria nahi zuen jarraitu bere bizitza. Goiz baten Madriden zeula, eskola zegoela ama izan zion Euskal Herria bueltatzen zela behan, nahiz eta bere familia zuetan. Orduan, Euskal Herria bueltatu zen, eta hemen hasi zen erromantizismoa idazten. Eta hemen, ikusten bezala gazte-gaztetatik agur Euskal Herriari da bere obra famatu honetako bat, eta espiko dizuetu bezala esaten gazte-gaztetatik Euskal Herria maitugula, bihotzetik eta lur maitea, ikusten bezala Euskal Herria zela bere lur maitea. Eta oain Bilitz, denok zagutzen zuen bezala. Mila zazpiden dagoetan akian jaio zan Donostino, eta txikila zuela estripuatak izun eta itxusi gauzan. Eta luego mi ezenean eskonduntan. Oain. Denok zagutzen zuen bezala, beste ustez eta kanta. Eta hemen izaten, zeban bere maitia eta ze triste dagoen behak eset esan diotako. Eta orduan oain abestu dut.
kontuaren zuen artean erlazioan hau bakoitza bere obrakin. Ulertu ez? Viaja con
Laugarrena? Sí. Hori da, eta idatzizun fusilatu inbertsuelako. Orduan, pizkak antortu zuen. Agur Euskadi, jaurak naroa, abedi ederak dira. Neure negarrak gaito neuzan zeure mendia dira. Soin edera... Carguen armas. Maietz bateko. Apunte. Soin edera... Fuego. Euskaldunok Espainiako Gerra Zibila galdu genuen. Franco zen diktadorea, eta bere diktadoreak sortu zen errealitateari uko egiteko intentzurekin sortu zen poesia soziala. Alegia, idea horrekin sortu zen poeta talde, eleberribide eta idazleak intentzurekin sortzen ziren, prentxan sortzen ziren, gezu eta isiruneak beste jendeari erakusteko. Hemen ikusten duzuen bezala, inaugurazio bat ari erazpatzen, hori dena gezurra da. Hori dena, gezurra. Bueno, hain ezagarriak lantuko ditugu, eta lehenengua bakardaia da, lehenengurek esan duen bezala, Franco garaian jendea oso bakarrik zintzitezan. Bigarrengua da etxipena, ulertuko zuen bezala Franco garaian jendea etxipitezan, eta hirugarrena aldaniak zegoen egoran txarra. Ordu asko ite zituen lan eta gara zutxarretan. Bueno, nagaiak jarripen matematiko, idazle eta abeslari garrantzitsuenen izenak emango ditut, lehenik eta behin Mikel Arenbiz eta Gabriel Aresti ditugu, eta abeslariak Mikel Lagoa eta Rafa Rueda. Esan behar dago, garrantzitsuena Gabriel Aresti zuen. Eta hori saioak Gabriel Arestik lan batzuk azalduko zitugu. Bueno, poesia sozialean frankismoaren garaian sortu zen. Eta beraien ideia manifestatzeko olergiak egiten zituzten eta hau adibide bat da. Eta hau jarriko dugu. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate nik ez egiten dudan eskua, nik kantatzen dudan nina. Egia bat esateagatik, nire izenak enduko bat literatutaren duen horretatik, inola, nun ez nahi ziduko. Eta nire gorzerriatik biz, onela kantatu dugu. Bueno, hemen zuen bezala izenburu argia bat ezertagatik da, Gabriel Arestik idatzi zuen, eta, bueno, behar izan nahi zuen da, berintzaioa esaretatuko zaion, baino, bere ideia defendituko hola, eta ez dara ezeratik iseduko. Eta, guain, beste berri bat preparo dizu. Bueno, hau nire aitaren etxea da, eta kantan esateu, metaforak bezala bere aitaren etxea Euskal Herria da, esateu beti babestu ingoela. Eta behar gauza zuen estu da. Doain, bideoa ikusiko dugu, gobertatzen ditu. Atero hitzanak abetu da. Letra.
Abanguardiatik dator, da esperimentatuz eta subkonstentearekin jolastu zidaztu zen. Hainbat eta hainbat idazle pasatu zian abanguardiatik surrealismora. Ezagunik pare badazka, lehenengoa da, ez zuela esan gertuenan direkto esaten, metafora eta asko erabiltzen zituen. Eta ez da ulertu behar, osea, gozatu berdezu, ez da logikekan, eta gozatu berdezu behar zugoen. Eta asko pasatzen zian, gari erotura zan, ametsak eta subkonstientea, eta hori buruz zutetzen bere. Eta hau da, pues, surrealista Espainiak baten, osea, Espainiak famatueneko baten, kuadrugalak esustente de la memoria da harina. Eta oain dago New Yorkeko arte moderno museoan, 1998 Bueno, surrealismoan beste adibide bat erakutsiko dizuet. Kuadrao da postpolitak eta beste marraztutakoa, eta bueno, hemen aldezu ikusi, surrealismoa da, idazkia automatikoa da, pentsau gabe, eta hemen ondo ikuste adibidez, bi pertsona mendikan, eta buru bat. Hilabetea da berriro esnatu urtela. Azken ebakuntzaz geroztu. Hala ere, egunero egiten diogu bizitak. Agitez den txegoko unitateko zeinak ikutsara. Aurreko oiko gaixoa negar batean aurkitu dugu gaur. Inore zaiola bizitara gertu, bihotza berrizen den. Hilabetea arregaren ezik entzun ez dugula. Ez dut lehen bezala bizitza osoa aurretik ikusten, esaten ziren. Ez dut promesari nahi, ez dut damurik nahi. Maitasun keinu bat besterik. Amak eta biok soilik hitz egiten diogu. Anaiak lehen ez zion gauzantirik izaten. Orain ez da apuntu egiten. Aitatzean geratzen da, isiz. Ez dut gauez lorik egiten, esaten ziguna behar. Beldur dira gola partzeari, beldur amisa izkoek. Horatzek min egiten didate, eta hotz nahi. Hotza zabaltzen dit soeroak zainetan zera. Gorputuz bedoni ies egingo banio. Bitartean, heldu eskutik eskatzen zugun. Ez dut promesarik nahi, ez dut damurik nahi. Maitasun keinu bat besterik ez. Hemen ikuseo, edozeinik gertatzea dakan, egoera bat, dago irmenen arreba, hospitalean ebakuntza bat indioek, eta ja ez da esnatzen. Leno triste bizi izan, eta maitasun eskatuzun, egotezian bere arreba eta bere ama, eta bere munduan maitasun pixkat eskaintzen, baina aitakia ez, eta azkenean hola gehiago da. Eta hoain, poetak zuek izango zazte. Landuko idazkera automatikoa. Inbar dezuena aurrian dakazuen esaldia irakurri eta idatzi bat zuen lehenengo burutzen zaizuen gauza. Nik humara izan dutik laguntzeko. Bitartian, sari ikasiko baina lasaio zuek gautu. Jarri bezu? Sari lasaiagoa. Algo que existe sobre la torita Gracias.
ja zuen gelan eukiko oso txetxirekatu da? Hau. Globoak maite ditut, koloretako globoak, olabreno eta eguruzaina dutelako. Alkatxofa. Gozea. Brais guapa. Olaia guapa. Zuretzako beti. Posa idea. Eta pixkanaka nire bihotzean. Eta zu nerea. Eta zu nire bihotzean.